joieria inbar. Bitxiak konpontzen adituak. Elurrezko panpina. 3. kapitulua. Panpinak erantzun zuen. Nik etxe bateko beroa sentitu nahi dut. Familia honetakoa bezalakoa. Eskatu zure dezioa orduan. Etxe honetan sartu eta gabonak familia honekin pasa nahi ditut. Baina hor sartzen bazara, urputzu bihurtuko zara, esan zion antzigarrak. Orduan, atera eta gabonak nirekin pasatzea nahi dut. Ezin dut hori egin, ateratzen badira hotzak hilko baitira. Orduan, zer egin dezaket? Egia da elurrezko panpina, pentsatu zuen antzigarrak. Zuk beste elurrezko panpina bat behar duzu gabonak partekatzeko.